Urdin txiki eta hori txiki. Leo Lioni. Hona hemen urdin txiki. Etxean dago aita urdin eta ama urdinekin. Urdin txikik lagun asko ditu, baina hori txiki lagun onena du. Eta kaleaz bestaldean bizi da. Zenbat gustatzen zaien ezkutaketan eta bilbikian jolastea. Eskolan formal esertzen dira ilara zuzenetan. Eskolatik ateratzean berriz korrika eta saltoka ibiltzen dira. Egun batean ama urdin erosketak egitera irten zen. Geratu etxean esan zion urdin txikiri, baina urdin txiki hori txikiren bila atera zen. Kaleaz bestealdeko etxean ez zegoen inor ordea. Alde batera begiratu zuen, eta bestera, eta alde guztietara. Harik eta bat batean, izkina pasata, hori txiki aurkitu zuen arte. Elkar besarkatu zuten pozaren pozez. Behin eta berriro besarkatu ere, berde bihurtu ziren arte. Gero parkera jolastera joan ziren. Tunel baten barruan ibili ziren. Naranja txiki harrapatu nahian ibili ziren. Mendi baten igo ziren, eta nekatuta sentitu zirenean etxera joan ziren. Baina aita eta ama urdinek esan zuten, zu ez zara gure urdin txiki berdea zara eta. Eta aita eta ama horik esan zuten, zu ez zara gure hori txiki berdea zara eta. Urdin txiki eta hori txiki oso triste jarri ziren eta negarrez hasi ziren. Malko hori urdin potoloak isuri zituzten. Bi txikiek negar eta negar egin zuten malko urdin eta hori hutsak bihurtu ziren arte. Azkenik bata bestearen gandik askatu zirenean esan zuten, sinetsiko gaituzte orain? Ama urdin eta aita urdin oso pozik jarri ziren urdin txiki berriro ikustean. Besarkatu eta musukatu zuten. Eta hori txiki ere besarkatu zuten, baina hara, haiek ere berde bihurtu ziren. Orain bazekiten zer gertatu zen. Eta kaleaz beste aldera joan ziren albistearen berri ematera. Denek elkar besarkatu zuten pozaren pozez. Eta umeak jolasean ibili ziren afal orduan izan zen arte.